Bueno, el duque azkenean. Usaintzen aldezue? Aire garbia, ze gozada. Poz itxura ematen nuen hau, nera itala. Hala, neskak, irten! Hemen badago wifirik. Eta dena hain argi daukan hau, nera izpatxikia. Azkenean! Baina, zenbat azizia, Lili, ze hilabetetan. Nera itona, Clint Eastwood. Bazen barrua, gozeak egon gozeateta. Venga. Arene, etorri aitona gurtzea. Aita, seme! Hau ni naiz, eta hau nere bizitza berria da. Aitona, bakazu internetik? Baina, ze uste duzu, santima minen bizitzela da. Bueno, hau ez da Barcelona bezain modernoa, baina ez gaude prehistorian, eh? Ja, baina bakazu. Arene, mugi! Gorroto dut nere bizitza berria. Ta? Noiz aziko zirratia? Ba, bihar bertan. Lehen bailen astean nahi zuten. Aha. Arene, utziko ezu mugikorra. Seguro nago Bartzelonako lagunek itxaron dezaketela guk afaltzen amaitu arte. Aitona, badaukazu haragia ez den zeo zer jateko? Lili, hori ez haragia, eh? Hori txistorra da. Ja, baina nik vegano izan nahi dut. Eon. Barcelona jaioa zea, bale. Baina zu euskalduna zea. Ema, aitona ez. Ez da hori. Aitona, vegano izatea, animalitik datorren ez errez jatea da. Ah. Ez aragirik, ez arrautzarik, ez gaztarik. Eta letxuga? Letxuga bai? Bai, letxuga bai. Eta zerekin ongarritzen ditugula uste duzu letxuga? Behin simaurrarekin, horra? Animaliti dator? Itona, adarra jotzen ari zara. Bueno, pixka bai. Hala, guazen baratza, letxuga mile. Hala, antia, guazen. Torpegi hori aldatzen baizu? Benetan? Osea, etxea, hiria, eskola den aldatu behar izan dit. Ta gainera nahi dezu torpegiari aldatzea. Osondo, zer moduz dago? Ondo da, zuk ikusi. Ez dut ez tabaidatu nahi. Bihar goiz jaiki behar deteta. Bai, lasai badakit. Zure lana oso garrantzitsua da. Ez daukazu txorra detarako denborarik. Lili, zertan naizea? Herrian, buelta bat ematen, Google Earthekin. Hemen super txikia da dena, eh? Potxokien erreska ematen du. Balen bile naizea, pelestorroa da zegoen, eta sagardotegi bat topatu dit. Sagarden da, arropatzen? Bihar nahi badezu buelta bat ematera jungaitezke. Nork irten nahi du Street View edukita. Begira, futbol zelai bat dago. Ja, lehen ikusi dut. Bueno, ondotik pasatu naiz. Ez zera sartu? Ez. Kakati.
Karene? Horentxe dator. Bartzelorako lagunekin hitz egiten ari da. Egunon. Egunon. Egunon, zemoz lagunak. Nola ostragungo dira ba. Pozik, euren etxean daudelako eta inork ez dituelako arrastaka eraman zakurraren ipurdian dagoen herri batera. Besteri gabe. Gazteak etengabe oten dira telefono zizketan. Eta gero aurrez aurrez, txintik ez. Lagunduko izuet eskolara? Aita, lehen eskola eguna dugu. Eta agu berriak izango gara. Nahiko humilagarria da berez. Eta txok eskutik helduta eraman gabe ere. Bale, ba orduan eskolaren ondoren ikusiko dugu elkar. Zerbait egin dezakegu. Ez duzu berandu arte lan egin behar beti bezala. Ez, lan berriarekin zuen bila juteko aukera dakat. Uau, orain urteko aita izendatuko dute. Bueno, ni banoa, egun hona izan. Aio. Eskola joaten bakizue? Aitona, ez da serretu, eh? Baina hau ez da New York. Ez da nahi, abasko espolitza bada. Ez galdu bidean, eh? Bale, hau gertatzen ari da. Plana da, isilik egotea eta atentziorik ez eitea. Ez garri urduri. Eskola guztiak berdina dira. Pijak daude, ergelak, matxiruloak, eta TikToken koreoak egiten dituzten txoriburuak. Utsi txorradak eta utzi pasatzen. Zuri pasatzen usteko tokia asko behar da. Ez sartu, ez sartu. Ez sartu. Institutura beharrean zergatik ez zoaz dietista baten gana. Eh? Nahikoa da, utzi ezazu epakean. Eta zu zergatik sartzen zera? Hori, zergatik sartzen zara. Bera mazara? Hori, bera mazara. Nik ere nahi dut ama bat? Amatxo, emaidazu paga. Ara, berriak badu ez izena. Amatxo. Primeran, atentzioaz deitzeko plana ezin hobetu da. Eta bagoaz. Egunon. Egunon. Ane Aramburu. Ez zara nintaz akordatzen? Elkarrekin ibili ginen institutuan. Ah, bai, Ane, bai, bai. Gezurteroa. Nik berriz dena dakizutaz. Googleen begiratu dut. Benetan elkarrizketatu zenuen Malala? Bueno, sortea izan non. Zirraragarria izango zen jende ospetsu hori guztia elkarrizketatzea. Guardiola, Shakira. Bai, baina ordu asko kentzen zizkian. Horregatik etorri naiz, zerbait lasaiagoa nahi nun. Bakizu etxekoekin denbora gehiago oteko. Egunon. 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 Hemen ez aldala nik egiten. Iragarkien txekea karri dut. Hau Martxelo da, irratiaren babesletako bat. Peio Lizarralde, esatari berria. Urte askoan, Martxelo Zabalegi, Aragien arloko enpresaria. Izan du zure berri. Irratian eskarmentu handia dukazo. Bueno, handia edo... Primeran, behar dudana zara. Iragarki bat egin nahi dut nire edolkiak promozionatzeko. Honelako zozer pentsatu dut. Odoloste, ezinbeste. Musika bizi batekin, hori ja, zure esku. Zer diozu? Barkatu. Bai, esan? Ze? Oain txenoa. Sentitzen dut, baina junein berdet. Nire alabak liskar bat izan du institutuan. Tranquil, seguro ez dela zer. Bai. Hale, gero arte. Bai? Zer? Bai, orain txe bertan. Kaixo, peio naiz, zaren eren aita. Idoia, zuzendaria, urte askotako. Herrian berriak zarete, hortaz? Bai, bueno, ni hemengoa naiz, baina urte asko nera matzan kanpoan. Ze gertatu da? Beti da pozgarria aurpegi berriak ikustea. Ongi etorri. Aitarekin ligatzen ari da. Zinder sinetxi. Uah, nazkagarria da. Baina zer gertatu da? Ba, zer gertatuko zen ba, Ane. Ba, betikoa. Nora bazterrak nasten ibili dela. Iaz, nire kotxea komuneko paperaz forratu zuen. Eta urten, lehenengo egunean liskarra izan du. Eta eskolara sartu baino lehen. Osondo, instiko makarra ofizialarekin borrokatu naiz. Bale, hitz ematen dizut ez dela berriz gertatuko. Nire kontu. Ane, badakit bola da txarra pasatzen ari zaretela. Herrian zabaldu da Mikelek alde egin duela. Esan dizut ni arduratuko naiz lan hilalagaz. Ba, nahi duzun bezala emakumea, nik laguntzeagatik esan dut. Eskerrik asko. Tira, Arene, ba, espero dut ondo egokitzea. Gaurkoz, zigortuta geratuko zara klaseak amaitutakoan.
ongi etorri. Jue, psikopata hutsa da. Eta zu peio, ba, nahi duzunean, elkarri ikusiko dugu. Nori zan da, arrapatzen badut, kabroi zikin hori! Psikopata totala. Nora, lehenengo eguna da. Badakit, egutegia daukat. Eskatu barkamenaren eri. Baizea, broma bada, ama berazida. Bakea behar dugu ikasturtean, entzun? Baiet, utzi txapa jajoe. Azze xoua. Eniri horrela itzegin edo saplasteko bat emango dizut, entzun? Hau, inbidia. Jonetek klasera ja, gero esango duzu piperpilloa egiten dudala. Bazure kulpa, txapa sartzeagatik. Soaz gelara, ja! Harenek, gero serio itze ingo dugu etxean. Wau, wow, ze super espitxa. Ia, ia benetako ematen zuen. Zuk baiten bleazuk. Ni neure esenetik ateratzen da. Batzuetan ito egingo nuke. Ja. Barkatu, bakizten dut dagontzi horrela? Noski, berria salamenta itxuraz. Zure instizarrean ez zuten erakutzi irakurtzen. Ah, por cierto, eskerrik asko makarroien aurrean defendatzeagatik. Sentitzen den nigatik zigortu zaituztelako. Ez horregatik, neska, gaur zugatik, bihar nigatik. Venga. Ez da intxarri izango. Hau dena zure kulpa da. Bai, zure kulpa. Kasurik ez, egin paso. Prestatu zure bizitzako ikasturte txarrenerako. Hau ezin da okerragora, Juan. Iba, boxeo izarrak dira eta. Ba, bai, okerragora ere egin dezake. Zer egiten duzu hemen? Kristal bat apurtu dugu baloiarekin. Zuek izan zarete? Hamets, aita jakiten duenean ikusiko dugu. Bueno, denok dakigu zergatik zaudeten hemen. Etxaso, zu izan ezik zer egiten duzu hemen. Nire lagunari egin zaion injustiziagatik. Elkartasunez. Osea, superkolgatuta zaudela eta zaukaztu lan nora joan. Bona nahikoa da. Hemen zaudete ez dakizuelako errespetua zer den. Horregatik, denon artean, idatziko dituzue 100 hitz azalduz errespetua zer den zuentzat. Joder, hori supertxungoa da. Zin dugu zio zer garbituta kitxo? Ez. Edo esaldi bat 1000 aldiz idatzi. Edo geure buruari tiro bat eman. Bi ordu dituzue. Eta idatzitakoa gustatzen ez bazait. Bihar, berriro. Venga. Bukatu ezagun honekin lehen bailen. Zer da zuentzako errespetua? Errespetua da gizartea elkartuta mantentzen duen itzazgarria. Ze pintokeria! Hori errespetu falta izan da. Ui, negarrez esiko zara? Hori beste errespetu falta bat. Ezkia sekula hemendik aterako. Zer dago handuzun hori? Regaliz makila, erretzeri usteko. Zigarroa baina nazkagarria bada. Lerra, aurten titulo bat lortu behar dugu. Nik lendakaritza jokatzen dut, eta zuk entrenatzaile postua. Bueno, talde hona daukagu, Jon aurrelari, Gorkate zain. Eta meretz nire zemea erdilari. Ja, ja, jakinean. Ahor, baina zoi zeinak esan dizue, hola motentzeko! Venga, beste hiru bultan, ipotruak ikutxatik! Zasatzen zen nun? Nun da honire semia? Ta Jon eta Gorka? Errespetua da gizartea elkartzen duen itzazgarria. Kito. Bale. Zer gehiago jarriko dugu?
Venga, jo, guk entrenamendua daukagula. Eta besteok bizitza bat, ara bestea. Ja, uste duzue kristona zaretela herriko futbol taldean jokatzen duzuelako. Eta horrek zergatik begiratzen dit horrela. Urduri jartzen hau, jo, Por cierto, ni jo naiz. Hau zabaloria metz, eta pikoia gorka. Apa. Apa, erregela maten dit. Eta zure izena? Arene. Arene. Tuntuna. Mobilak endu izkigutelako. Estela Googleen begira genezakeen. Eta ordenagailuan gelara joaten bagara? Bale, guazen. Itxaso, zuk zein duatea. Buketa gindu niri. Itxaso jo, Zaindu idoia badatorren. Bale. Arazotan sartuko gara. Ez, kakatzan leporaino sartuko gara. Ez, kakatzan leporaino sartuko gara. Erne, hiru eta kanpora. Bat, bi eta hiru. Vale, orain berreunitz. Komunera gindu azten. Eta pasillotan beste norbait harrapatzen badut, zigorra hilabetekoa izango da. Kaka. Zuk zer duzu orain? Komuna esan duenean kriston gogoa sartu zait. Honek gero eta itxura hobea du. Arene? Zigortu egin dute. Lehenengo eguna eta liskarra izan du neska batekin. Oso serio hitz egin behar dut berarekin. Nik ikusi den nola gertatu den, eta neska hori hartz bat bezala etorri zaio gainera. Orduan ez da bere errua. Ondo egin du defenditzen, ze arraio. Noski, eta gaina saritu egin beharko nuke. Kontsola bat pozik hartuko luke. Zer dabe? Jokatzeko traste bat. Adibidez, futbolera jokatu dezakezu Messi moduan. Apa, haren eri izugarri gustatzen zaio futbola, ez da? Eta hemen inguruan eros daiteke? Ez diot erosiko kontsolarik eta kitxo. Bale, ideia ba beste egitzen. Bueno, papadazpada ere. Ezin dut gehiago. Joma komunera? Baizea, ez. Entzun diozue, norbait harrapatzen badu hilabete zigortua. Aguanta dezala. Lertu ingo da gixajoa. Ezin dut gehiago. Hemendik. Hemet hori ergela da. Ez kasurik egin, Hemet. Burutik zaude? Ez. Edo pixa egin lehiotik, edo iso betiko. Ua, hau nazka! Bai, hoxe, zen nazka! Ostra! Pija guztien gainean indazu pixa! Primeran, eta psikopata gertuko da. Hiru, bi, bat. Zer dute txarrik azeitunak? Bantxaz beteta daudela. Tia Lili, ez aharriko. Hori antxoa balima da, bani ez dakit. Youtuberra. Kaixo. Kaixo. Arene, momentu bat. Zurekin itzain gaitet. Yupi! Zer gertatu da gaur? Nire bizitzako egunik txarrena izan dela eta bakarrik faltatzen zu plastada ematen astea. Oso nekagarria da mutu batekin hitz egitea. Zuk ez zenuke lanean egon beharko ordu hauetan? Arene, nola lagun diezazuket? Bartzelonara itzuli nahi dut. Horretaz hitz egin dugu eta uste dut... Bai, uste duzu hori da. Zuk uste duzu zer den onena denutzat. Baina nik eskolara nere betiko lagunekin jo nahi dut. Arene, oain guzti hori idealizatuta dakazu, baina Bartzelonan ere etzen den pozik. Zoaz pikutana! Ze? Konsolarekin asmatu ingo zenuen. Begira, jatetxe vegano bat ireki dute Bartzelonako gure txandoan. Jo nahi?
besartu egingo gara. Behiratuko dugu karta. Zer jan nahi duzu? Lili, hau arraroa da, eh? Bueno, bai. Kuskusa normalean maspasekin izaten da. Baina intxaurrekin ere goxo egongo da. Benetan, ezin duzu egun guztiagon hemen sartuta. Atera egin bertzea. Ja, zu futbol zelaira joaten zarenean. Tarene? Ez dakit, zerbait egin behar duela esan dit, eta gero zuzenean jango dela eskolara. Aita, kontsola madarikatu hori berriz aipatzen baizu? Zuze, zer egiten duzu hemen? Ametz, tio, ez pasa. Zer egiten diozu barri? Zuri eta egin dizuten kainolo txagarriari. Gora zara, ea zer egiten diozun barri, tuntuna. Zuri eta egin dizuten kainoari. Naikoa da! Zerbaiten bila zabiltza? Nesken taldegatik galdetza etorri naiz. Sentitzen dut polita. Klub honetan ez dago nesken talderi. Zun diozu presiari, berazan kamendik, ergela. Paiazoa. Ospa denok dutxera! Arratxalean emena izaituzten! Ta berriz berandu etortzen denari, lepoa moztuta bere burua izango da gure baloia! Gauza dagu ezin garela etorri. Albisteak eta eguraldiarekin utziko zaituztegu. Odoloste ezinbeste, Zabalegi haragitegiak. Eta gogoan hartu, Zabalegik zaintzen dituela zure okela eta sakela. Peio, sentitzen dut atzokoa. Lasai, nire alaba bolada arraroa pasatzen ari da. Nire abe bai baina, jaio zenetik. Nire esan nire nagunerikoa berenean. Ja. Nidoia sorgin horrek nire senarraz esan dakoa... Ez da kazu kontatu beharrik. Ez da sekretua. Mikelek alde egin du eta bakarrik utzi nau nora ezten. Ni ere bakarrik nago neskekin. Bai, ordan zuzera pelikulako gaiztoa. Geratzen dena betira gaiztoa. Lehen Superman banintz bezala begiratzen ziren alabak. Eta oain? Baren azkagarri bati bezala. Baren azkagarria eta lerdoa. Txikia zanean dana errazagoa zan. Izoski bat erosi eta horrekin, pozik. Bai, eta horrein gutxienez kontsola bat behar dute. Zer esan dut? Zer ez. Bua, irudi mitikoa. Futbolaria eta neska pijo. Zerri bat zara? Klasan beste benda bat ireki dutela besterik ez dut esan. Ja, eta konturatzen zara bularretako inadelako, ez? Botak agingo dut. Kaixo? Kaka. Leire, hauaren eda. Berria da hemen. Benetan, berria zara? Eta badator betiko komentarioa. Ta nondik zatoz, Frikilandiatik? Nahi, ba ongi etorri. Zerua idar baduzu esan niri. Ahi ba. Politaz gain jatorra da. Ah, eta zuk esangorkari harrapatzen dudanean txikitu egingo dudan atzokoagatik. Zine egiten dizun nahi gabe izan zela. Arenean zegoen. Gorka geixagoa lehertzeko zorian zegoen. Esan zerbait burutxua, azkar. Bai. Wau, hori da hitz jarioa. Zigor gelara zoaz? Bai. Utziozu bai esateari. Ondo, han egongo gara. Gero arte hona parte. Areni ez zabaldua hoa gehiago sekula santanez. Bai? Zemoguz dago leharo guztiko zuzendaririk ederrena. Ara, Martxelo. Ba, hementxe, alegin zen, etorkizuneko belaunaldia kastakirten utxak izan ez daitezen. Erronka, latza. Eta zu? Bani paitzatzen ari nintzen. Noiztik ez dio toparirik egin zuzendari Andreari.
Ba, nik dakidala... Bizia sortu zenetik, ze sekula ez diazu oparirik egin. Da zer esango zenuke esango banizu... Odolkiak. Ba, nire txikitako ametsa dela. Entrekota, txuletak... Bularkiak. Nahi duzun guztia... Depresioan. Martxelo, ze nahi duzu? Ametxek eta bere lagunek zigortuta daudela esan diate. Bai, eta eskerrak emateko moduan daude eskolatik bota ez ditu danean. Bueno, ez dakizumek ere egingo zuten, baina... Aietako batek. Pixa egin zien gainean eska batzuei. Denok izan gara gazteak noiz bait. Bai. Baina nien ez sekulain nazkagarria izan. Kontua da mutilek entrenatu egin barutela. Aurtengo denboraldia oso importantea da eurentzat. Eta zuretzat, ez da? Herria morbortabil lendakarizaren etik ez dugula ezer irabazi. Eta zuzendaritzakoak marmarka dabiltzala. Ai... Jendearen hitz egiteko beharra. Gurasoen elkartean ere esaten dute soldata joan dezula. Eta nik esaten diet. Gure semealabak ezten ari da. Hori ere ordaindu egin behar da. Alegia... Nik beti defendatu zaitu dela. Orain artean. Ados. Zigorrik abez joaten utziko diet. Baina eguneko hirurogeia nahi dut, eta esatea zein guraso dabilen niri buruz gaizki esaka. Seguru Marisa Urrutia muturluze hori dela, ez da? Feina, errespetuari buruzko idazlan bat imprimatu dut hemendik irteteko. Ez zenuen alferraren txokotik aterako, ez da? Idoia kontratuta dauzka era horretako webak. Eso. Sentitzen dut lehen zelaian gertatutakoa. Drama, drama! Zer gertatu da? Zure nebak irten utxa dela. Hoixe. Gure mututxoa, entrenamenduan azaldu dela begiluzen modura. Nien ez azaldu. Nesken taldegatik aldetzea joan naiz. A ber, Jon ametxe eta Gorka, joan zaitezkete. Mugi, damutu baino lehen. Eta gu? Zuek ez daukazu entrenamendurik. Ez da bidezkoa. Hauek eskolazkanpako kirola daukate, eta zuek ez. Ez dago besterik. Ez dago lako nesken futbol talderik. Bestela izena eman da gongo ginateke. Ba, baletera apuntatzea zeneukaten. Koplarik ez niri. Eta 200 hitzak nahi ditut. Hau aluzinantea da? Aluzinantea ez. Txerrikeria bat. Eta dena zure kulpagatik. Primeran. Greta, Greta. Ba, nik ezagutzen dudan Greta bakarra, Greta Garbo da. Ez, Aitona. Zanber, Greta Zanber. Klima aldaketaren aurkako ekintzaile bat da. Beste gauza batzuen artean, hegazkinen aurka dago. Eta patinete elektrikoi buruz ez du ezer esaten? Hoiek ez dute kutsatzen. Enbazu galata egin bai ordea. Ezin da kalean lasai ibili. Seguro Arene nire alde dagola. Debekatu egin behar lituzkete patinete elektrikoak baietz. Ez dakit, Aitona. Ikusten, Arene garrazoi eman dit. Baina zer diazu? Hui. Arene noa zoaz? Bideo dei bat daukat. Bai, baina zure zain gaude afaltzeko? Noiztik afaltzen dugu denak elkarrekin. Ba, ni lanetik lehenago irteten naizenetik. Ea zenbat irauten duen familia zoriontsuaren roi honek. Beira. Oso ondo dago Bartzelonako lagunekin hitz egitea, baina hemen ere lagunak egiten saiatu beharko zenuke. Hainbesteko aukera dago, Makarra, Miss Euskadi, Frikieroa... Aukera eman behar diozu jendeari. Danak ezin dira txarrak izan. Arrazo duzu, mutilak zoragarriak dira. Gaur bertan, ia txistua bota didate zelaian. Arene? Zain dauzkat laguna, joan eiteke ja? Bai, zoaz, zoaz, bai. Jakin dezazun, Aitonak zure kroketa jandituela. Zertan naizea? Idazten. Baina, buelta bat eman nahi badezu? Ez, lasai, duela gutxe eman dut bat. Abai, tan unibilizea? New Yorken. Ea, zaizea idazten? Errespetua da denak berdin tratatzea. Mutilak eta neska. Frikiak eta pijak. Besteak tratatzea... Zeu tratatzea nahiko zenukeen modu berean.
baina besteek zu errespeta zaitzaten nahi baldin baduzu, lehenengo gauza da zuk zeure burua errespetatzea. Horregatik, gu hemen egotea bidegabekeria handi bat denez, bagoaz. Bat falta da. Izorrai. Tia, flipante izan da. Ikusi duzu idoiaren lerdo orpegia. Zuek ez alzaudete zigortuta? Zer egiten duzu hemen? Aztu hemen gaudela. Amets, utzi ezu pakean. Ez dizu aixolako bara joztea. Total, zuk ez duzu erabiliko. Eman baloia. Etorri bero, ia. Zer buen? Nukatu egin da? Una den. Ba, joixe. Azte pasada eman dutu. Zixo! Venga, bazen, entrenamentua daukaguta. Hori, hori, entrenatu! Premia galanta duzu eta. Bua, tia. Aluzinanta izan da. Zigozada. Ez dut nirene basekulein pikatuta ikusi. Non ikasi duzuela jokatzen? Bartzelenako talde batean jokatzen nuen. Guk mudiekin jokatzen genuen herriko taldean. 13 urte bete arte. Maia zaldatzean banatu egin gintuzten eskak eta mutila. Eta talderi gabe gelditu ginen. Aizu, guk errek ondoko parkean jokatzen dugu. Eta horri nahi baduzu? Eskerrik asko, baina beste plan batzuk ditut. Ondo, ba bihar arte. Aio. Bueno, eta ze moduz garko egunak? Honek Disney Channel ematen du. Kosoa dago zure izozkiaren, eh? Limoizkoa gustatzen zaizu gehien, ez da? Bai, baina hiru urte nituenean. Aita, hau super arraroa da. Ze ba, zer du arrarorik aitak alabei eguneko kontu ez galdetzeak? Ba, dena. Zingea famili normal bat izan. Guztiok mugikorrari begira eta hitzeiten ez duten horietakoa. Ondo da. Ez baitzua hitz egin nahi, erosketak egin ditzakegu. Arropa behar dezue? Ba bai, nik behar dut zerbait. Bueno, ba, guazen. Kirol bularretako bat erostera no. Nik behar bada kanpoan itxoengo zaituztet. Primeran, tampak sakeroz ditzazkezu. Ze? Txantxa zen.
Eta stripper bularretako hiek? Dendari erkel hori tematu egin da hauek probatu behar ditu dela. Nire bularrek handiagoak eman gomen dute hauekin. Goazen hemendik. Ez da pentsatu ere, eman. Aizu, niri alabak kirol bularretako bat eskatu du. Beraz, edo kirol bularretako bat ateratzen duzu, edo beste denda batera goaz. Dendaria gorra edo tuntuna zen denda batera. Jue, aita, bindi ez elematen du kuleroak erosten. Jue, onartu beharra dago batzuetan badituela bere momentua. Gatu. Zurekin hitz egin dezaket. Ai, ama, zer nahi du honek orain? Barkamena eskatu nahi nizun atzoko agatik. Egia esan, barkamena eskatu besterik ez dizut egiten. Barkamena zure lagun lerdo horrek eskatu behar du. Ametxek enduz izun baloia, baina guk segi egin genio. Ez zuen graziarik izan. Ba ez. Aizu, oso ondo jokatzen duzu futbolean. Ez gerrik asko, txikitatik nagin. Eta hazin da zure jokalari gogokoena? Irene Paredes edo Alex Morgan. Blokeatu da. Nesken futbola aipatu eta mutilek resetatu egiten dute. Nik hiru zenbatutakoan esnatuko zera amets sakonitik. Bat, bi... Baina, bueno, mutiletan Messi esango nuke. Bueno, bai, noski. Ze, Messi kristona da. Baina ez dakit zenbat gehiagoan jarraituko duen jokatzen. Itzagin dezakegu? Jo, txandak eman beharko ditut. Bueno, ni banoa. Gero arte. Aio. Nolakoa zen Bartzelonako zure taldea? Ba, ez dakit. Normala. Futbol talde bat. Osea, lehiaketan sartuta zondeten? Noski, kadeten ligan gonden. Eta nolakoa zen? Esan nahi dut. Guai zegoen? Ba, bai. Egunero entrenatzen ginen. Eta aste burutan partidak izaten genituen. Egia san oso guai zegoen. Guk ere jokatu nahi dugu. Baina ez dago nisken talderik. Klubean argi eta garbi utzi zidaten. Baina nire aitak irten hori konbentzitu dezakegu. Batez ere esaten diagunean Bartzelonako krakoa daukagula. Ei, Bartzelonagan taldekoa ez, eh? Ni Bartzelonako talde batean egon nintzen. Ez da berdina. Berdin dio. Kontua da nola saltzen den. Saldu zer? Nesken futbol talde bat osatzeko proposatuko diogu aitan. Zer iruditzen? Gurekin zaude? Nora noa ni flipatu hauekin duela pare bat egun ezin ninduten ikusita. Bueno, pentsatuko dut. Es tot super estrany. Tan de bo estigués jo aquí. Helene. Us deixo. Ha vingut el plasta del meu pare. Erosketak egitera, etorri nahi duzu? Motibatu honek orain egunero elkarrekin eskursioan joatea nahiko du. Zeregina daukat. Batez ere Liliren gatik da. Hone ingo dio irteteak. Aitona, super ekologiko batera gentozela esan diazu. Eta nola deitzen diozu honi? Azoka? Bai, ba, alago zen, porrua behar ditut eta. Hori ez da zurekin liskarra izan zuen makarra? Primeran, eta ni familia zoriontsuarekin paseatzen. Ei, Arene! Pentsatzen duzuenan esai guztu, eh? Bai, hasi gara neskabila. Bai, bai, aio. Zertaz ari ziren? Zertaz ez. Nesken futbol talde bat osatu nahi dute. Baina izugarria da hori. Eta noiz hasiko zeate? Ez nik ezertz esango iet. Ze? Zergatik? Arene, zuk futbola beharrezkoa ezu. Nik behar mundu guztiak pakean uztea behar dut. Nola ezin dio dala letxugei botika bota? Kontua da ez duzura pestizidarik erabili behar. Ba, orduan letxuga beharrean baratzean karakola bestik ez dugu izango. Da zuri karakolak etzaizkizu gustatzen, ezta? Ez ditu jaten. Animaliak direlako eta batez ere nazkagarria delako. Ja. Lili, ikusi duzu nire mobila? Ez. Zeta aurkitzen? Nitakat. Ze kristo da hau! Txantxa badaz dauka grazia putarik. Eman. Arene. Emateko. Emango izun neska hauei baietz esaten diezunean. Futbolean jokatu nahi dezula. Emateko mobila lagunei deitu behar diet. Entzun diazu.
josita. Malko ez bustita, begiak itxita. Zuzu ondo jokatu. Baita lagundu egin beharko zeniak honetan. Nola. Ez pasait ondo iruditzen. Zuk ere uste duzu ideia txarra izan zala natortzea. Nik ez dut hori esan. Zerunako lagunei lotuta jarraitzen badu, hemen ez du sekula lagunik egingo. Denbora eman behar zaio. Eta zuk ere bai, denbora eman behar dezu zure buruari. Denbora asko. Zure emazte hil zaizu. Baina beraiei ama. Eta ama bakarra da. Horregatik, gauzak ondo egiten saiatzen ari naiz. Mireia hiltzenean ni lanean eskutatu nintzen. Alabek behar ninduten eta ni ez nengoen. Eta orain, egon egin nahi dut. Hori ondo dago. Aitaren obligazio nagusia egotea da. Eta ez sartzea. Egon eta kitxo. Egon. Egon, besteik ez. Hori da. Egon. Jakin dezatela etxea datozenean, zu hor zaudela eurentzat. Itxoin. Etorreko ja. Ja. Ez dakilek. Zu etorri zea, ez da? Arene. Barkatu lengua. Naiz baizu nik etzaitut behartuko. Tori. Gustatuko litzaidake zuk jakitea ama hil zenetik. Ez etorri buruz hitz egin nahi. Primeran, eta orain ez dit inork hartzen. Non daude? Joias? Non esteo? Esteo a una festa? Em sentiu? Hola? Hola? Okay. Okay? Okay. Primeran? Juhu! Argi izateko. Okay, taldea osatuko dugula, ezta? Noski. Guain, seguro egoteagatik. Juhu! Guardiolak musika jartzen dio motibatzeko. Bai. Motibatzeko honenei purdin ustiko bat emate izaten da. Zer egiten dudan badakidalako ekarriko minduzun ez da.
Bueno, zuetorri nerek maskaltzera eta aurtengo estrategiaren inguruan hitz egingo dugu. Ezagutzen dut leku bat. Kaixo, aita. Ara, nire printzesatxua data. Ta, zeitu horrela, mesedez. Ikusten larra, oain ezin diot printzesatxua daitu. Oain emakume independentea ditu ardiot. Nesken futbol talde bat osatu nahi dugu. Te? Nola baina? Ja, liga aztear da. Ez da dirurik benetako jokalarien zat. Benetako jokalariak? Utzi niri. Dagoeneko zuek etzarete umeak. Zuek andereinoak zarete. Ez duzue zumba edo pilates nahiago. Bikini operaziorako oso nomen da? Eta nik uste nuen nera ita lotxagarria zela. Gutxienez ez da neandertala. Guk nahiko kontrolatzen dugu. Ta berak krak bada. Barsatik dator. To ziria. Benetan? Joño, zure eta lur utzen alzue. Ados, utzi nire kontu. Gestio batzuk egingo ditut. Federazioa ditu, ez darrez izango. Neskak ere lortu behar ditugu. Bai, gu ere saiatuko gara. Osondo, zehoz edakidanean abisatuko dizuet. Primera, bai. Eze kontu da hau. Nire taldearen zatiru gutxeago geratuko bada nik ere pentsatu egin beharko dut. Hau ez dakuk hitz egin genuena. Bai, Martxelo Zabalegi naiz. Birentzako leku hartu neko nuke. Ez, zehoz epikatzeko eta txuleta. Bale, osondo gerarte. Tan esken taldea? Ez da nesken talderik izango. Zerbait ez badakit, haragiaz eta emakume ez dakit. Eta emakumeak kapritxosoak dira. Futbolean jokatzeko kontua kapritxoa da, eta pasatuko zaie. Ideia bat daukagu ekiporako. Pijonek zer egiten du hemen? Gurekin jokatuko du. Pentsatzen aritu naiz eta uste dut Lilik laguntza behar duela. Pentsa, Lili persona normal bat izatea lor dezake. Normala. Federaziora deitu dut eta epezkanpo gaudela esan digute. Zure aita gezurti bada. Tu ez dere egin, tu ez dere egiteko asmonik. Learon talde bakarra dago. Learo futbol taldea. Eta horten kategoria zioka zarete. Horretaz bakarrik eskatu. Badakit zer den jende guztiak zuri begiratzea. Eta denek uste izatea, badakitela nolako azaren. Une gogorra pasatzen ari zara. Baina zertaz ari zara. Ez dizu ezer esan?